guztioi, urtero bezala Gabonetako jaialdia ospatzeko elkartu gara. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Ongi etorri eta ondo pasa. Konektatuko dugu beste herri batzuekin ikusteko nola ospatzen diren beraien herrialdeetan, Errumaniatik zuzenean. Egun on Arena. Egun on bai, hemen gaude Errumaniako inguruan. Hotz handia egiten dugu. Hemen gaude, hemen goizeko amaiak dira, jende asko ikusten dira kaleetan. Galdetuko diogu ea nola ospatzen duten jai hau. Zer egiten ari zarete? Azken erosketak egiten ari gara. Badakizu zukori, desertu... Eta zuen asmatuko duzue gaua? Elkartuko gara familia zarmale jatera. Txegun. Eta umeek zer egingo dute? Umeek etxe joaten dira Gabon kantak abesten, eta antxarrak eta roskak ematen dizkiete horren dirutu. Abestuko dugu dena jatera zuen guzteko mostratxun Gabon kantak. Eskerrik asko, Alina. Hego Amerikara joango gara. Bolivia da hain zuzen ere. Egun on, Ariel. Gabon guztioi, eguraldi polita dugu. Jendea urduri dago batez ere umeak, Papanoelen zain. Badakizu, giro ederra dago kaleetan. Hemen dagoen eskari garetuko diogu nola ospatuko duen. Familia zua elkartuta eta janari gozakin. Pikana, txokolate, muñerekin, utxelagoa eta besti zorrakariekin. Entzun aldugu abestiren bat? Bai, noski. Punyusha, just a meow, we need you, child, it's your
asko, Ariel. Ez dugu Ego Amerika uste. Gabon, Kolombia, nor dago hortik? Giroa ezin abea, jendea ondartxan eta gau honetarako gauzak prestatzen. Ea, zer esaten digute osoko hauek? Osusnak betuta gaude janaria prestatzen. Adibidez, empanadas, tamales, sancocho eta Zergatik dago denaren argitasuna. Guretzak etxeak eta kaleak argiztatuta edukitzea oso garrantzitsua da abesten dugun bitan. Entzungo dugu abestiran bat! Good morning. Vaya txadal gabuna, zeraz pipi. Otxe ginarren, jendez beteta dago kalean. Azken erosketak egiten. Zer dara gazu poltsan? Indioilar handi bat erosi dut etxean pertsona asko elkartzen gara eta. Gazu, nik altxerdiak erosi ditut oparuz betetzeko. Zer entzuten ari naiz? Santa Claus is coming to town. Guk ere abestuko dugu.
hau bukatu ostean, gure gabon kanta maitagarriena abestuko dugu. Guztien laguntzaz egingo dugu.